ezin leike musika jo. Udalek ez dabe jaramonik bezeiten talde bat dugun hoi. Ezetan alduzu txosnagunean esku hartzerik daukan inor. Bainozke badakit, baina desagertzen azeitzen nauzuniko. Ez tozko ardore musutruktotik utrenean bolo ematerik. Kemena badugu ta datozen urtetan jotak ehibelez. Gurez gudago plazetako giroa mantentzia bizirik. Kexetan bazara egizu lan gehiago edo arago izilik. Zein latza den kontzertu topatzea, beti komeriak, hau edo bestea. Ta zein latza den kontzertu topatzea. Kontzertu topatzea, beti komeriak, hau edo bestea. Ta zein latza den kontzertu topatzea. Arrigorriaga, Saloa, Cano Fuentes. Aukera bat eman dizkiguten udal eta elkartea. Zuei gabe hau ez litzateke posible izango. Mila esker. Ta zein latza den kontzertu topatzea. Prestego nabi laga musika ostera. Ta zein latza den kontzertu topatzea. Kuadrilla laguntzaz egin degun aurrera. Ta zein latza den